Zigarro meharrak biribikatzen zituzten tratulantak martxandizari ohartu bitartean zeintzuki eta frankotan erabat nazkaturik. Une horretan, tauloaren ahal bezain txukunki moldatzeko, erantz genezake Europako laborantza politika komuna madarigatzen zutela. Jendearen gustuak aldatzen zijoazen. Asurikia jatekotan amodioa baina hain alait eskatzen genuen. Neguan, elurrak balakatu eskualdeotako bazkak nasaiegi ez ziren, gero ensilage edo belar idor bihurtzerakoan. Egiaz, beti zerbait bazen joaten ezena, lana ahalik hobekien eramanagatik, etxitzekoa bazen azkenean. Mikroban mintzo zen laborantzako teknikariak prezioen haustea elezur eta apurrez aipatzen zuen. Bidenabar, ekonomia kolonial kurtsoa behatzaile goiztiarrei oparituz. Egu berri hurbiltzean prezioak lehertzen ziren, mozkinak ugaritzen zirelako. Aldi berean, kantitatea segurtatzen zuten herrialde zenbaitek, merkatu zoladura prezioa baino are apalago saltzen zuten asurkia, danpin eginez eta laborari parrasta bat azienden etxean atxikitzera bortxatua ziren. Prefosta, asuria arditegian ezen baraurik egoten, jaten zuen egunean 3 beberen. Ematen zuena, baino anitzez gehiago. Hemendik aintzina, asuriaragi zurpailearen produzitzen hastea gomendatzen zien gizonak artzainei. Merkatuaren eskaerara makurtzea, 5-6 asteren buruan kabala marrakarien saltzea hots. King efektuen arat onatak baztertzen zituen mintzalariak. Etxalde bakoitzari laborantza ekoitz moldeen tailorizazioa lehenik eta toyotizazioa ondotik aholkatzeko.